Eta orain txanda pasako zet, Martini. Vale, bueno, eguerdion danori. Bueno, azteko igual gure interbentzioa kokatzearren, bai esatea, lanbide arteko gutxieneko soldataren behar izanaren zergatien inguruan edo hori kokatzea daukala helburu, eta gero neurri horrek aberastasunaren banaketa orokorrerako egiten duen ekarpena ere kokatzea, beste neurri batzuekin osagarrituz gero. Ordan, zentzu horretan, lanbide arteko gutxieneko soldata propioa izatearen, eta pixkat hori lortze aldera egiten den borrokaren potentzialitatea neurtzerak orduan, bai iruditzen zaigu garrantzitsua bi dimentsio edo denboralitate ezberdin izatea kontuan. Alde batetik dago, gutxieneko soldataren alde abiatu den, orain abiatu den borrokaren epe laburreko disputa politikoa, ulertu daitekena proposamen taktiko bezala, eta beste alde batetik, eta ezberdinuta, badagoela epe ertain luzean garatzen den borroka, pixkat, sistema kapitalista, heteropatriarkal, arrasista eta ekozida gainditzera bidean kokatzen den proposamen estrategiko edo bezala. Eta horren bestez, gutxieneko soldatari dagokionez ere, bi ikuspegi horietatik edo eragin behar dugula. Batetik dago epe motzeko bataila hori, eta epe motzeko bataila hori irabazteko egituratu behar den proposamen eta diskurtsoa, eta bestetik ikuspegi estrategiko batetik edo garatu beharrekoa. Finean, unean uneko batailak ematearekin batera, beharrezkoa delako eredu sozioekonomiko alternatibo baterako proposamenak ere egitea. Edo hori dagokigula uste dugu. Edo beste era batean esan da, ez? Posible denaren mugak zabaltzeko, beharrezkoa da eredu alternatibo bat pentsatzea, eta hortzimoga horretarantz gerturatzeko, unean uneko batailak ematea eta horiek irabaztea. Baina hori bai, horretarako beharrezkoa izango dela ere, bi dimentsio horien artean, pixkat zubiak edo konexioak jostea. Eta pixkat hori kokatzen saiatuko nazoen. Beraz, hasita igual lehenengo dimentsio horretatik, ez? Epe laburrean eman behar dugun bataila horretatik, gure ustez, 3 helburu edo onura nagusi ditu lanbide arteko gutxieneko soldata propioa izateak. Lehena, eta hitz egin da asko gaur horren inguruan, bizi dugun une sozioekonomikoak sortzen duen larrialdi sozialak, eta honek eragiten duen pixkat urgentziak edo urgentziari erantzutea. Bizi gara testuinguru ekonomiko oso ez egonkorrean, bizitzaren garestitze dinamika betean gaude sartuta, eta hemen ere aipatu da, baina bereziki azpimarragarria da esaterako gaur egun etxe bizitzaren garestitzeak eta horrek langileon pobretzean duen eragina. Guzti horrek, testuinguru horrek, edo testuinguru horretan, egungo soldata minimoarekin ezin daiteke bizi proiektu duinik garatu, eta hori aipatu duzu. Zentzu horretan, adierazgarriak dira Iparregoa Fundazioak egin duen argitaratu berri duen lan eta bizi baldintzen inguruko ikusmiran 20 txostenean edo azterketan argitaratu diren datuak, ez? Esaten dutenak, gaur egun Hego Euskal Herriko 2 langiletik bat prekaritate egoeran aurkitzen dela. Hau da, edo dagoela, edo langabezian, edo 1.600 eurotako soldataren azpitik, edo inaktibo gisa izendatzen den taldean kokatzen dela. Eta hori horrela, eta subotetako datuetan ere horrelako zerbait ateratzen zen, gutxieneko soldata igotzean, gure kasuan 1.600 eurora igozkero atera dugu kalkulua, 225.000 langiletik gora edo izango lirateke horren onuradun. Gainera,
prekaritate testu inguru hori azkartzen ari da eta azeleratzen ari da bizi dugun krisi ekosozialaren testu inguru horretan. Eta lehen puntu bezala hori ez, horregatik bilakatzen da premiazkoa gutxieneko soldata propioa izatea eta berau igotzea ez. Baelako langileon bizi baldintzak hobetzeko funtsezko elementua. Eta gainera, langileen prekaritate egoera gordintzen ari den bitartean, ere, aipatzekoa da, aberastasunak jarraitzen duela pilatzen gero eta esku gutxiagoetan. Agerikoa da, lan errenten pisua, gero eta urriagoa dela kapital errenten meseetan, eta aipatutako ikusmiran datu horretan, txosten horretan asaltzen datuen arabera, egiteko konparaketa ez, 2010 urtean soldaten pisua barne produktu gordinean 49%koa bazen, gaur egun 146,6ra jaitsi da. Hau da, azken urtean ia 3 punto jaitsi da. Eta beraz, esan daiteke ez, gutxieneko soldataren igoerak ere, etengabe aberazten ari den patronari etekinean lehiatzeko parada ere eskaini beharko ligukela behintzat. Bigarren helburura pasata, gure ustez bai da azpimarratzekoa gutxieneko soldatak eta gutxieneko soldataren aldeko borrokak klase sujetua berreosatzera bidean ere ekarpen espezifikoa egin dezakela bi zentzutan. Batetik, edo lehenik, jartzen diolako muga langile sektori ezberdinen artean sortutako arrakalari, dualizazio sozial deitu zaion fenomeno tendentziari, murrizten duelako soldaten artean dagoen arrakala, eta hori batek aipatu goizean zehar. Eta bestetik, badelako borroka bat, soldata minimoarena, langile klase osoaren interesen defentsan artikulatzen dena, eta ondorioz nahita ez dagoelako klase elkartasunean sostengatua. Eta gainera, sektore arteko gutxieneko soldatenen borroka planteamentuak eta estrategiak berak ere ustegu indartzen duela klase sujetuaren berrosatze hori. Eta hemen aipatzeko igual, eraren batean, negoziazio kolektiboaren bidez aberastasuna lehiatzeko eta langileen bizi baldintzako betzeko ditugen mugetako batzuk gainditzeko ere, bide bat ireki dezakela gutxieneko soldataren igoerak. Zentzu horretan izan behar dugu kontuan gaur egun, eta hori dira 2025ko martxoko datuak, esaterako EAeko langileen erdiak baino gehiagok, hitzarmenak dituela edo luzapenean, langileen 48%ak edo eta erorita, langileen 9,6%ak. Eta gainera, sektore askotan dauden indarra harremanak ere, ez direla berezki langileon aldekoak. Eta testu inguru horretan, gutxieneko soldataren igoerak, irekiko lukela aukera sektoreak desblokeatzeko, soldaten devaluazioari muga jartzeko, eta langile askori estaldura emateko. Eta ondorioz, aberastasuna ere modu orokortuago batean banatzeko. Eta gainera, borroka planteamentuak berak elikatzen du ere sektoren arteko aliantza eta borroka, eta hartzen durako oinarri edo jartzen durako oinarri ere langileen arteko elkartasuna eta babesa. Eta beraz, babes elkartasunean oinarritutako borroka eskaintza horrek, sindikalismoa egiteko zailtasunak dituzten sektore prekarizatuenentzat ere, babes sare bat osatzen du, eta errazten du langile sektore horien aktibazioa ere bai. Edo bestera batean esan da, antolatzeko eta aktibatzeko zailtasunak dituzten sektoreetan, borrokak aktibatzeko herramienta ere izan daiteke gutxieneko soldataren aldeko borroka. Eta bai, borroka garatzen denunean bertan, baina baita aurrera begira ere ez. Gainera horrelako borrokak irabaziz gero ere, borrokaren balioa bera ere jartzen delako edo indartzen delako, eta ateratzen dirako gainera onura dunez, borrokan parte hartzen duten, naiz parte hartzen ez duten langile guztiak.
Eta gero ja, azken helburu bezala, edo onura bezala, abiatu den borroka honena, azpimarratzekoa dela ere, buru jabetzan jauzi bat ematea ahalbidetzen duela. Lanbide arteko gutxieneko soldatak Hego Euskal Herria jartzen du ardatz, eta hemen esartzen du klase borrokaren markoa. Eta hori, jauzi garrantzitsua da, hemen lan eta bizi dugunok, hemen erabaki behar ditugulako zeintzu diren gure lan eta bizi baldintzak. Eta ezin ditugulako, gure bizitzetan eragina duten erabakiak, Madrilgo gobernuaren eta bertako indar harremanen arabera erabakitzen utzi. Eta gainera horrek ere, ahalbidetuko luke, herri gisako eztabaida bat ere abiaraztea, ideia bat oinarri hartuta, eta laburrean da, hemen burujabetza behar dugula, funtsean, hemen denok hobeto bizitzeko. Eta soldata minimoarena, soldata minimoaren zertza, norabide horretan aurrera pausu garrantzitsua litzateke. Eta, horiek izan da, hiru horiek izan da epe laburrean gutxieneko soldatak eta honen aldeko borrokaren onurak, aipatu bezala hasieran, beharrezkoa iruditzen zaiku, borroka hau, eredua aldatzeko borroka sakonago batekin, epe luzekoago batekin ere lotzea. Aipatutako jokaleku honetan, egungo indar harremanetatik abiatuta eta egungo eskumenetatik, borroka honen bidez indar harremanak langile interesen alde lerratzeko eta eredu aldaketan ere urratsak emateko, beharrezkoa delako ere osotasunetik aritzea. Eta eguneroko borroka horiek sakoneko eraldaketekin harremanetan jarri behar dira horretarako. Eta pixkat koordenada horretan edo helburu horrekin kokatzen dugu, orain aurkeztu dugun gure proposamena, gehiago bigarren dimentsio temporal horretan edo kokatzen dena, proposamen estrategikoa. Hau, laburbildu daiteke kontzeptu edo ideia bakarrean, dela banaketa hirukoitzaren ideian. Gainera kontuan izan behar dugu, banaketa hirukoitzaren kontzeptualizazioa edo heldu garela berrikuntza ideologiko sakon baten ondotik, eta proposamenen honek funtsean bi iturri ideologiko nagusitatik edan duela, feminismotik eta ekosozialismotik. Eta bi gogoetatan ekarri duela jauzi bat aldaketa bat emateko. Batetik lanaren kontzeptualizazioan edo kontzepzioan, horren aldaketan, eta krisi ekosozialen eta honen ondorioen barneratzean. Eta begirada doble hori barneratzeak, ikarri zuela ere hasieran, gure egoeraren irakurketa edo diagnostikoa eraberritzea. Azken urteetan, kapitalaren eta lanen arteako talka muturrera eramaten ari dira, edo eraman du kapitalak abiatutako ofentsibak, eta kapitala pilatzen jarraitzeko bitarteko bihurtu dute bizitzaren sostengarritasuna bera. Eta testuinguru horretan, gure ulerkera markoak edo aldatu edo zabaldu behar izan ditugu. Eta igaro gara, kapitala versus lana kontra esan horretatik, kapitala versus bizitza kontra esanera igaro garela diogu. Azken batean hori, kapitalak ez duelako etekina soilik enpleguari ateratako plusbadirotik ateratzen, esplotazio formak egun sakonagoak dira eta bizitzaren eremu guztietara edatu dira. Gorputzak, lurraldeak, desirak merkantilizatu dituzte, baita bizitzaren erreproduziorako beharrezkoa diren zaintza lanak, zaintza kate globalen bidez, eta elikagaiak eta hauek garraiatzeko bideak ere bai. Eta horren bestez gure erantzunak ere, esparru guzti horiei erantzun beharko lieke. Eta ezin gara kapitalari errenta soldatarekin soilik lehiatzera mugatu. Soldataz gain, izan beharkoa ezinbestekoa, birbanaketa sistema oso bat egituratzea, aberastasunaren banaketa justuagoa lortzeko. Eta hemen aipatu da, esaterako hor badagoela politika fiskal eta zerbitzu publiko multzo oso bat horretarako.
Eta funtsan horri erantzun nahi dio banaketa hirukoitzak. Da, kapitalari eremu guztiak disputatzeko estrategia oso baten mesedetan artikulatutako programa bat, ardatze ezberdinak josten dituena. Kapitalari espazio eta dimentsio guztiak nahi dizkiogulako lehiatu eta birbanaketa politika osoak aplikatu. Eta horregatik planteatzen dugu, konektatuta edo elkar konektatuta dauden hiru eremunen artean harreman berri bat garatzea. Enpleguaren, zaintzaren eta aberastasunen artean. Eta hiru horien banaketa justuago baten aldeko esku hartze bat edo proposatzen da. Eta hori noski gainera esparru edo eremu ezberdinetan ere lehiatu beharko da. Lantokietan sindikalismoaren bidez, edo ekintza sindikalaren bidez, herri eta auzoetan sindikalismo sozialarekin eta parte hartze eta interpretazio instituzionalean ere. Klase borroka ez delako soilik lantokietan ematen, edo gertatzen, birbanaketa politiken alde esparru guztietan ere borrokatu beharko da. Eta, norabide horretan, zan bezala, eman zen jauzi ideologikoetako bat edo bazen lanaren kontzepzioaren aldaketa bat, enpleguaren zentralitate erabatekoa pixka bat zalantzan jarrita, lana kapitalarekiko indarra antagoniko nagusi gisa ulertzen jarraitzen dugun arren, eta gizartearen artikulazioetako zirako bitarteko nagusi izaten duen arren, beharrezkoa delako lana bera zer den problematizatzea. Hau da, beharrezkoa dela lana zer den gogoetatzea, eta ondorioz soldata ere zerk merezi duen birpentsatzea. Hausnarketa horretatik, noski, iritsi ginen, garamatza lan guztien aitortzara, enplegu forma duen lana eta ez duena nahi zaintza lanak, eta gainera ulertzen ditugu bai enplegua eta bai zaintza lana, pertsona ororen eskubide zein bete behar gisa. Eta bi esparru horietan aritzean, langile guztio gara aberastasunaren sortzaile, eta bi esparru hori beraz ere, balio bera eman beharko litzaieke. Eta horien bide sortzen den aberastasuna ere guztion artean banatu beharko litzateke. Eta horretarako beharrezkoa bai da, soldata bera, bi lan horien ordaintzari gisa edo ulertzea. Enpleguaren zein zaintza lanen ordaintzari gisa, eta biak ala biak banatu beharko dira. Bai enplegua zein zaintza lanak. Zentzu horretan, enplegua banatzeko planteatzen den funtsezko neurria jardunaldi murrizketarena da, bereziki digitalizazioaren eta krisi ekosozialaren garai honetan, zeinetan sektore asko ere birmoldatu beharko diren, baina hala ere, gu bai, enplegua, esan dugun bezala, eskubide bezala ulertzen dugunez, administrazioak herritar guztiei bermatu beharreko eskubide bezala ulertzen dugu. Eta berau bermatu ezean, bai ulertzen dugu, kotizatuko duen gutxieneko soldataren adinako kalte ordaina ordaindu beharko lioela administrazioak langileari. Eta bestalde, zaintza lanak banatzeaz ere ari garenez, hor bai, esan bezala, horretarako lan horien aitortza izango da funtsezkoa, enplegu formarik ez duten zaintza lanen parean jarrita. Eta horretarako bai, horrek bi erantzun eskatzen ditu gutxienez. Bata, olena, zaintza sistema publiko komunitarioa eraikitzea, privatizazioari ateak itxita eta modu arautuan eta baldintza duinetan gauzatu behar den lana sartzea. Eta bigarrena, zaintza lanen denboraren inguruko eztabaida soziala abiatzea horri bide ematea. Denok izan behar dugulako bizitzaren une ezberdinetan zainduak, eta enpleguarekin bezala, jendarteari ekarpena egiteko modua ere badelako norberak zaintza lanen ardurak hartzea. Eta bigarrenik,
bigarren jauzi ideologiko hori edo aipatu dena ez, krisi ekosozialaren barneratzetik datorrena, hor bai aipatzea, krisi ekosoziala badela kapitalismoaren egiturazko krisi bat, etengabeko hazkunde beharra duen sistema ekonomiko bat ari delako talka egiten planetaren muga biofisikoekin, eta horrek, orain arte guztiz barneratu izan dugun, hazkunde infinituaren paradigma albo batera ustera behartzen gaituela. Eta paradigma aldaketa horrek badauzka ondorio sakona, gainera. Sindikalismoak historikoki, enpleguaren baldintzako betzea eta enpleguaren bidez sortutako aberastasuna banatzea izan ditu lehentasun, eta hor kokatu izan da klase borrokaren muina, eta egun kontrara, muga ekologiko hori egaintzat hartuta, dagoen aberastasuna era orekatuan banatzean, jarri beharko litzateke arreta. Beraz, hori da, pixkat, defendatu beharreko logika berria hori litzateke, dagoena guztion artean banatu, hazkundeari loturiko etekinak birbanatzearen idearekin hautsita. Eta, norabide horretan bai, esatea, gure programa sozioekonomikan ez, soldata minimoa igotzeaz gain, soldata maksimoare sartzea planteatzen dela, ze neurri horiek aberastasunera orekatuan banatzeaz gain, gain kontsumoari edo muga jartzeko bidea ere izan daitezkelako, krisi ekosozialaren testuinguru horretan ez dagoelako ere nahiaina kontsumitzeko eskubiderik. Eta labur bilduz ja mairo entzunda, hori, planteamentua da, konektatuta dauden hiru eremu horien arteko berrantolaketa bat beharrezkoa dela, enpleguarena, zaintzalanena eta aberastasunera. Eta hiruetan norabide berean egin beharko dela lan. Enplegua eta lanorduak eta zaintzalanak era orekatuan banatzearen alde, eta muga ekologikoak aintzat hartuta dagoen aberastasuna banatzearen alde. Hiru eremu eta hiruetan norabide berdina, banaketa eta berdintasuna. Eta programa hori hiru neurri nagusi edo izarretan laburtu daiteke funtsean. 30 orduko lanaldia, zaintza lanetarako denbora kopurua dauztu eta 1.600 euroko gutxieneko soldata, bataz besteko soldataren 160. Eta, ja, bukatzeko benetan, hasierara pizkatia itzulita, esan bezala hori, kontuan izan behar dugu, gure eguneroko borrokak beharrezkoa dela egungo sistema gainditzera bidean kokatzen diren proposamen hauekin, konektatzea, bien ala bien potentzialitatea askatu dadin. Eta horretarako beharrezkoa dela, sakoneko eraldakekin harremanean jartzea egungo borrokak. Eta zentzu horretan, iruditzen zaigu, 1.600 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata propioan aldeko borrokak, paper hori joka dezakeela. Eta, zentzu horretan ere, soldata minimoaren kalkuluaren inguruko eztabaidak ere baduela bere garrantzia. Guk esan bezala, bai planteatzen dugu, orain arteko referentzia, bataz besteko soldataen 160, 1.600 eurotako hori mantentzea, honek badituelako zenbait indargune. Lehen abada, eta orain azaltzen aritu naizen bezala, josten dituela guk planteatzen ditugun bi dimentsio horiek, oraingo borroka taktikoan eta gure proposamen estrategikoan erreferentzia bera erabiltzen da, eta bi dimentsioen artean zubia jostea ahalbidetzen du horrek, baina, aipatzekoa ere, erreferentzia horren bueltan, badagoela kontsentsu soziopolitiko bat eraikia jadanik, eta borrokak aktibatuak. Esaterako egin diren azken bi greba orokorretan, neurri horren defentsa oinarri hartuta, egin dira greba horiek ere, 2008koa eta 2023koa. Eta gainera, Europako karta sozialak ere erabiltzen duen erreferentzia da, eta estatu mailan ere, horren ari dira sartzen gutxieneko soldata. Eta kontrara, erreferentzia hori aldatzeak, urtetan elikatutako borroka horiek eraikitako kontsentsua pizka zalantzan jartzeaz gai, adituela ere, bere zalantzagarria diren edo elementuak. Barne produktu gordina erabiltzeak
erreferentziazko aldagai gisa, batetik, hazkunde infinituaren logika horretara lotzen gaitu oraindik, eta gainera bada ere neurri bat zaintza lanak barne biltzen ez dituen aldagai bat ere bada. Eta gainera bada aldagai bat, zeinetan langileok kontrolik ez daukagun, are gutxiago, egun bizi egun testu inguru ez egonkor horretan. Eta kontrara, bataz besteko soldataren referentzia horretan, badugu langileok ere zer esana. Azken finean, negoziazio kolektiboari ere lotua dagoen balio bat delako, eta gure indarra harremanen arabera hobetu dezakegun ere referentzia bat delako. Eta beraz beste barik, hori, kontsentsua badago, borrokak ere aktibatuak, indarrak biltzen gabiltza, eta orain bidea egitea falta da.